Bai, nik uste dute musikak oro har mundu osoan, galdu duela lehen zeukan balore simbolikoak, dakit, kartu emblematiko horiek, dakit, jendea, biltzen zutenak eta garai bat, kantu bakar batean islatzen zutenak, ez da? Jaken kantuak transizio garaian edo grandola bila morena, horrelako gauzak, eta horrelako fenomenoak gaur egun oso zailak dira gertatzea. Gertatzen dena da musika inoiz baino gehiago kontsumitzen dela, baina gaur egun musikaren kontsumoa oso ezberdina dela lenguarekin konparatutea. Gaur egun musika kontsumo individualeko kontua da. Norberak deskargatzen du doainik eta nahi beste. Edo gehiago, askotan. Asko daukagunean gauza batetik, ez dugu berdin baloratzen. Nik uste dut musikak galdu dagoela alde batetik oso eskuragarritasun nerezeko kontu bat dalako galdu duela prezioaren ikuspuntutik nunbait, baina baitare potere simbolikoa ze konsumo individualak ez du albidetzen emozio kolektiboen garapena. Ez da gauza bera, mile gazte egotea bere aipoderekin, kantu berbera entzuten kaletik bata bestearekin konektatu gabe, edo ehun gazte horiek bildu areto txiki baten, gaztetxe batean, eta ekipotik kantu berbera entzutea. Eta ez da gauza bera, ja, ganera ikusiko balute talde hori antxe, bertan. Beste esperientzi klase bat da. Orduan nik usteot gaur egun jendeak musikarekin inoiz baino esperientzi gehiago daukala eta gehiago dakiela. Baina konsumo individual honek ez duela albidetzen horrek konektatzea emozio horiek kantuarekin eta kantuari balore gehigarri bat edo ez dakite ematea.